konturatu ginen, eszena antzerkiak eta dantzan daukan berezitasunagaitik, egunean bakarrik egiten gendula emanaldi bi, orduen azokan beti jentia nahi dau egunean zehar, gauzak egotia eta guk teknikoki esan posible. Eta orain eskaintza dau pilo bat antzerkiena pieza lapurtxoak egitea eta espazio berezietan, ez bakarrik eszenatokian. Eta orduen guri aukera eman digu hori sortzeko pieza laburren jaialdi bat. Netan kontatzen dugu nire amatxiren leguzina bati gertatu zitzaion historioa. Beraz, memoria historikoko pieza bat da, antzerki fisikoan kontatuta, humorearekin, melodrama bat da egiten, baina humorea sartu nahi izan diegu. Eta hori familietan gertatzen diren historioak gu kontatu dugu gure historioa, ez? Motzagoa dela eta errestasun bat dauka jendeari igual kostatzen zaiola gutxiago jutea ikustera, ez? Neri igual publiko moduan ez zait horrenbeste kostatzen jutera ikustera, ez? Zen gutxi irauten duelako, pues igual gustatzen bazaizu superondo, ez bazaizu gustatzen, 20 minutu dira. Ez da ordu bete, edo 2 ordu, ez? Alde horretatik. Eta, bueno, erronka da nola kontatu historia potente bat 20 minututan. Uste dut izan daitekela pieza bat formatu luzekoa, ere uste dut. Baina oso interesgarria da ere horrelako leku ezberdinetan egin ahal izatea eta gertutasun hori ematea publikoakin. Hau da mikropieza bat dantza performatibo hizkuntzan eta kontatzen dugu apur bat prozesu bat jaiotzatik edo nor garen galdetzen hasten garenetik, momentu honetaraino bizi izan dugune, bai individualki eta bai lagun moduen, ze gu elkarrekin dantzaitea aparte lagune bagara, ez? Orden asko akonpaino gara bide honetan, ez? Orden apur bat da gure gorputzak partidu gainoen galdera honetatik, ez? Nor gara, zein da gure identitatea, ez? Orden bidaia horik kontatzen dago apur bat. Ondino gaztia gara eta honetan sorkuntzan hasten gabiz, orduen guretzako mikropieza da oso egokia da, momentu honetan izango gai pieza obra luze bat eiteko, eta guretzako Durangarra gara. Orduen hau Durangon aurkeztu da izatie, bai placer bada, eta oso egoki, gu eszenatokian gauz, publiko oso hurbildeko gu, orduen benetan pieza eiteko gauza oso intimo bada, oso gertuko eta guretzako oso aproposa. Gehiago albuen deko guntze amaitu dugu guri eta azten da beste espektakuloa eta gero beste badator eta orduen da oso aberatza ezagutzeko beste proposamen batzuk eta... Etaren agiri bulegoa gertuko antzerkia da, pieza labur bat da, Durangoko azokarako sortutako pieza da, Durangoko azoka euskal kulturaren plaza da, eta orduan bulego honetan egiten duguna edo egiten dutena da hori ez, kulturaren gaineko erabakiak hartu eta agiriak banatu eta dana eukitu humoretsua, jakina, baina baita surrealista batekin edo absurdoa, ez? Batzutan absurdoarekin errazen kontatzen baitira benetako egiak. Idazterak orduan azkenan bardina da, zetako idazten duzun, antzoki batean antzesteko, ala italiana esaten dena edo alako leku batean antzesteko. Nik uste gehiago dela, gero aktoreok egin behar dugun lana horrek bai baldintzatzen dauela, ez publikoa ingertu izatea, ez da? Eta, gure asko gustatzen jakuz, azkenean hor ikusleak sentitzen dira pixkat boier izango baliralez, ez daukagu ikusleekin inolako harremanik, eta orduan ikusleak hortze daude ez, bi pertsonai hauen artean gertatzen den guztia bizitzen eta gertutik jasotzen.